Kaixo, Xabiarin naiz, mila modu taldeko abeslaritza, eta gaur aurkeztera gatoz gure diska berria, Intra izenekoa. Diska honetan 10 kantu ditugu, eta musikalki gitarra zorrotzak, power pop inguruan mugitzen dienak, ahots sakonak eta melodia landutak ditugu gehien bat. Letrai dagokionez, Intra bere izenak esaten moduan barne da, ez gure ikuspuntuak, irizpideak eta jokamoldiak zalantzan jartzen duen diskua, eta gehienetan kanpora egotera begira, ez? Erruak eta errudunak bilatzen eta kaso gure ikuspegia da gaizki dagoena, horren inguruan gabiltza bueltaka diskuan. Aurkezpenerako hainbat kontzertu emango ditugu, hasten gara gaur bertan Oñatin, eta gero ja 17an Bilbo, Biran, 25an Elkar dendan Donostian, 31an Gasteizen, Oian Ederren, eta Iruñan, apirilak 7an Elkar dendan. Así que, gure zunean, Intra ezagutu.